Nazioarteko edota Euskal Autonomia Erkidegoko emaitzen antzera, Tolosaldean ere neskek mutilek baino bokazio zientifiko-teknologiko baxuagoa erakutsi dute. Hau nabaria da euren interesetan. Neskek denetariko gaien inguruko interesa erakutsi dute. Gai sozialak eta medikuntza eta osasuna nabarmendu dituzte. Mutilek ordea, kirola, zientzia eta teknologia, edota informatika eta robotika hautatu dituzte. Generalen denboa libreakatela guzea zait lagunak indageatzea, eta gero ikastolazkanpo bai eskubalea eta dantza iteitut, eta musikare baina arte itet. Bai, nahi nola txikitatik kotxe gustatu izan zaizkiten eta hola, kotxen bide jokutan eta bastante jolasten. Korrita gustatzen atletismo nintzen naiz, eta aparte lagunekin egotea eta holako gauzako ja. Ni txikitatik hartzen dituen dendetatik edo tokitatik kartoia egurra, eta jartzen ditzan pentsatzen zein. Ikasgaiekiko duten jarreran ere ikusten da. Neskek hurren ez hurren biologia, kimika, fisika, hizkuntza eta literatura eta matematika dute gustokoen. Mutilek, teknologia, informatika, biologia, fisika eta matematika dituzten bitartean. Beti gustatu izan zaiten asignatura teknologia izan da. Gauza teknologiko eta gustatzen zaizkitelako. Igual lengua eta inglesa talako hizkuntzai buruzko ikasgaiak. Euren zaletasun eta interesez gain, STEM langileen ezaugarriez dituzten aurre iritziek ere gazteen ibilbidean eragina dute. Langileak, jakintsuak eta argiak direla esan dute. Nik uste zientzia eta teknologien lan itun jendea dela, ambizioakan jendea eta baita lan askitun jendea. Neskek, etorkizunean STEM ikasketak burutzeko gaitasun txikiagoa ikusten diote euren buruei. Zientzia eta teknologia jarduera ezagutzea eta horrekiko irudi baikorra izatea garrantzitsua da euren bokazioak pizteko. Tolosaldeko gazteek ezagutzen aldute eskualdeko lan jarduera. Gehiengoak ez dakiela erantzun du. Gainontzean, papergintza, industria eta piezak izan dira gehien errepikatu diren hitzak. Bakit papergintza baietz, lehen hori ez iruran paper fabrika bat zion, nahiko famatu da taula, oan jaztao, eta bestek ez dakit zetortzen. Tolosaldeko industrian lan egin nahi ote duten galdetzean, ez dakit erantzun du erdiak. Gainontzean, neskei eta mutilei poztasuna eta gertutasuna iradokitzen badie ere, mutilek prestutasun handiagoa erakutsi dute eskualdean lan egiteko.